beranduegi. Ongi etorri beranduegira. Marmitakoa era egokian prestatzeko, hegaluze puskak ez dira oso handiak. Zer demontre dago, Gorka? Hostia. Ezen nuen zuku gidoia idatzi behar? Bai, gaur bazkarik horrez eta ekarri dut gidoiaren. Erra, bai. 3 minutu, Bai. Ongi etorri beranduegira. Arnaldo Otegik esan du, PPren gehiengo absolutua abantaila izan daitekela Mariano Rajoyk prozesuan aurrera egiteko borondatea agertzen badu. Hildo berean, Patxi López lehendakariak Rajoyri eskatu dio euskal presoen gaian keinuak egin ditzala. Eta keinuak egin ditu Mariano Rajoyk. Mariano, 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 Mariano. Viene de provincias a la capital. Y aunque él es de pueblo, tampoco le va mal. En la discoteca le dejan... Alemaniako herritar batek Josef Ratzinger salatu du papamobilean zijoan bitartean segurtasun uhala jantzigabe eramateagatik. Hau izan da Ratzingerrek emandako erantzuna. Jainkoak babesten gaitu uhali gabe gidatzean eta kondoirik gabe txortan egitean. Guardia Zibilak 505 euroko izuna ipini dio Bilboko herritar bati Gorbeiako tontorrera igotzean gora Euskal Herria askatuta oihukatzeagatik. Bilbotarrak, aiba la hostia, esan. Aiba la hostia! Guardia Zibilak 505 euroko izuna ipini dio Bilbotar bati Gorbeiaren tontorrera igo eta han bertan gora Euskal Herria askatuta oihukatzeagatik. Guardia Zibilak 505 euroko izuna ipini dio Bilbotar bati. Serio, tío. Markatu egiten, markatu. Bilbotarrak, aiba la hostia esan 1010 Mierda, jo gertu geunden. Bagoaz. Gertu gaude. Guardia Zibilak 505 euroko izuna ipini dio Bilbotar bati Gorbeiaren tontorrean gora Euskal Herria askatuta oihukatzeagatik. Bilbotarrak 1010 euro atera ditu poltsikotik eta gora eta militarra oihukatu ondoren pagatu du. Durangoko azoka ate joka dugu eta argitaletxeak jo eta su ari dira lanean azken prestaketak egiten. Hona hemen Elkar argitaletxeko langileak aurtengo nobedadei azken ukituak ematen giro lasai eta patxadatsuan. Eta jarraian azaroko lehiaketara bidali dituzuen zenbait bideo ikusiko ditugu. Lehenengo bideo hau Markek bidali digu. Arrazoiz esaten dute guraso batzuek bildurtu egiten direla umeen otordua hurbildu hala. Irati Sarasuak bidali digu bigarrena. Horrelako ume frikirik gutxitan ikusi dugu. Hirugarren bideoa Aizea Lalalak bidali digu, Lalala egia da, ez da broma, eta iazko Durangoko azokan hartuta dago, umeen txokoan hain... Barkatu. Eta gaurko zumeekin azkenak Imo Arkaitz Sagastik bidali diguna. Jarri berriz mantxoago, mesedez.
Imanol Aranburu, Peperen mitin batera joan eta irudi hauek jaso zituen. Lo vamos a hacer. Y por eso hacemos lo que hemos dicho que íbamos a hacer y por eso seguiremos haciendo aquello que nos toca hacer a pesar de que alguno no se crea que vamos a hacer los que hemos dicho que íbamos a hacer. Eta azaroko irabazlea, Arlene Alkorta izan da, Misonek eukitako estuasunak erakusten dituen bideo honi esker. Pedir perdón. Zorionak! Bueno, buenas noches, Poliedro. Antes que todo, yo pienso que es más difícil pedir permiso a pedir perdón, porque pedir perdón es como que... No, bueno, ay, no. Onaino beraz azaroko kontuak, baina abenduan ere aurrera segituko du gure lehiaketak eta saria ere mundiala izango da oraingoan. Arrasateko txondorra erretegian 4 lagunentzako otordu paregabea. Badakizue, bidali zuen bideoak Facebookera eta hilabete amaieran atsegin dut gehien jaso duenak Aresek eramango du sari bikainori. Irailaren 23an Mahmud Abbasek Nazio Batuen aurrean egindako eskaerak ez du momentuz erantzun ofizialik. Egungo Zisjordania eta Gazako lurraldeak estatu bihurtzeko nahiko babes lortuko balu ere, estatu batuek dagoeneko aurreratu dute betoa ezarriko luketela Segurtasun Kontseiluan, eta hala aukera galarazi. UNESCOn bai. UNESCOn onartu dute Palestina eskubide osoko kide gisa, 107 estatuk horren alde bozkatu ostean. Israelek eta estatu batuek erantzun diote dagoeneko erabakiari, eta UNESCOn eman beharreko diru partida bertan behera utzi. Aurrera ateratzeko aukerarik ez badu ere, asko itxaropenez hartu dute Abbasen eskaera, eta egungo lur okupatuak estatu bihurtzeko proposamena. Baina nazioarteko adituen artean, eta noski palestinarren artean ere, ez dira gutxi proposamena nahikoa ez dela uste dutenak. Hau da, eskaera horrek ez lukela gatazka konponduko. Badira hala pentsarazten duten faktoreak. Palestinarren lur eremua etengabe murriztu izan da Bigarren Mundu Gerratik populazio judutarra lurrak kolonizatzen hasi zenetik. Egun Zisjordania eta Gazako eremuetan lur zati txiki batzuk baino ez dira praktikan palestinarren kontrolekoak. Abbasek 1977ko mugetan oinarrituz proposatu du Palestinar estatua, baina horra itzuliz ere Palestina historikoaren herena baino ez luke izanen balizko estatuak. Gainera, estatu hori osatuko luketen Gaza eta Zisjordania eremuak geografikoki banatuta geratuko liratezke, tartean Israelen kontrolpeko lurrak utziz. Estatu bakar gisa egoki funtzionatzea galaraziko luke banaketa geografiko horrek. Espazio banaketa giza ondorioetara ekarriz, balizko estatuak orain arteko palestinarren banaketa hirukoitzaren jarraipena ekarriko luke. Batetik, estatu horretan biziko liratekenak, Israelen bizi direnak eta atzerriko errefuxiatuak. Are gehiago, Israelek errefuxiatuak euren sorlekuetara itzultzea debekatzen duen bitartean. Palestinarren artean banaketa politikoak ere badira, helburu eta bitartekoi dagokionez. Hamasek ez du Abbasen proposamena ontzat jo, Israelgo estatua onartzea eta legitimatzea dakarrelako. Horren ordez, Palestina historiko osoan estatu islamista ezarri nahi du. FPLPek eta ezkerreko indarrek ordea, estatu laiko eta demokratikoa eraiki nahi dute Palestinako eremu historiko osoan, erlijio eta talde etniko guztiei eskubide berdinak emanez. Asko dira ere proposatutako balizko estatuak bideragarritasun ekonomikorik ez lukeela uste dutenak. Burujabetza militarrarik gabeko estatua ere izan litzake. Al Jazeerak zabaldu duenez, baliteke Abbasek estatu berriak armada propiorik ez izatea onartu izana. Horrek zalantzan jarriko luke estatuaren biziraupena, Israelek, potentzia militar handia, estatu palestinarra onartzen ez duen bitartean. Zisjordanian eta Gazan bizi diren 400.000 kolono judioekin zer pasako litzaken ere zalantza handia da. Ez dirudi Israelek onartuko lukenik kolono horiek palestinar estatuaren aginpean bizitzea.
Kolonia askok gainera Zisjordania eta Gazako ur eta bestelako baliabide natural gehienak kontrolatzen dituzte. Zalantzari gabe, horiek ezinbestekoa liratezke Palestinar estatuaren biziraupen ekonomikorako. Zalantzak bata bestearen atzetik pilatzen dira arazoari konponbidea eman nahi izaten zaion heinean. Bitartean, Palestinako populazio zibila da biktima nagusia. Palestinarako Russell Tribunalak ebatzi berri du Israelen zapalkuntza apartheid gisa kalifikatu daitekela. Zalantza ugari eta konponbide erreal gutxi, luzeegi jotzen ari duen gatazka honentzat. Esperantza bakarra, askatasunen alde lanean etxigabe diharduen herria. Aste honetan, Argia aldizkarian, zorrak itota etxetik botatzen dituztenei buruzko erreportaje zabala erakutsiko dizuegu, eta baita ere Jon Maia bertsolari eta idazleari egindako elkarrizketa mamitsua. Argia.com webgunean berriz, Arras Pozoina izeneko dokumentala, eguzki bideoakek banatua. Bertan azaltzen da nola Espainiarrek Rifeko gerran, 20. mende hasieran, arma kimikoak erabili zituzten herritarren kontra. Eta orain, Angela Intziburu Luzaidetar sailkagaitzarekin egindako elkarrizketaren bideoa. Marinela joaiten dira itxasora tontziko, zuretzat dudan amodioa ez du sekulan utziko. Jarmagarrian aizet giren, elgarrekilan biziko, behin maitatu zaitut eta ez zaitut hastiatuko. Ene gogoan sartu azira, eternitate guziko. Eta ara nola, leheneko kantuek istorio bat kondatzen dute. Euskara zer den, euskara aniz da. Hizkuntzari zaharrena. Euskara deneteko harribitxi bat. Beste hizkuntzen beharrik ez duena, ezpeita besteik. Batu aniz gauza, beste mintza moldeatzuk ez dituztenak. Ja ze hizkuntze dituzten gauza horiek. Astian hiru egun leheno, astian hiru egun ziti bakarrik. Astian lehena, aste harta eta aste azkena. Gero, beste mintza moldek inbaitzuzten inkoa lurra mundua intzela 6 egunez, eta zazpegarrenean pausatu zela. Deskanso. Baina, eskuaran ez da hori agertzen. Edozein gauzetan hiru puntu hori bat oso. Nola baita, goiza eguerdia eta gaua. Izo, hiru mundu egunainak. Baginu kontzientzia, eskuarain hitz egiteko, eskuara salbatialitake. Jendia jetzarazi behar da, hunkiaziz, sendiaziz zerbait. Izo, behar dela inarrosi zerbait egisa, jatzarrazi. Sendimendiak. Eskuara dakitenek, mintzarite. Iturri zaharretik edaten dut, ur berria edaten, beti berri den ura, betiko iturri zaharretik. Josean Hartzeren poema honek laburbiltzen du Thierry Biscari, Pascal Indo eta Jean-Michel Begok osatzen duten kalakantaldearen filosofia. Kantuz egin ez geroz munduan sorzian, kantuz egin behar dut ontsala zilzian, kantuz emaiten badau jenkoa grazia, kantuz idekiko dau Jean-Pierre katia, kantuz egin dezadan zeruan txarzia. Gure musikaren tradizioa abiapuntu, sorkuntza berriak helburu, taldearen izen bereko diskoa kaleratu berri dute.
Sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo de la sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo de la sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo de la sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo de la yo de la sagara yo de la sagara yo de la sagara yo de la yo yo Hau izan da Ratzingerren erantzuna. Jaingoikoak mierda puta. Ego me